Bergarako udalak prozesu herritar bat jarri du martxan datozen hilabeteetan Arrizuriagako eraikinaren erabilera kulturala definitzeko. Helburua da, herritarrekin batera, espazio kultural ireki, malgu eta parte hartzailea eraikitzea, Bergarako komunitatearen behar artistiko eta kultural berriei erantzunez. Prozesuak lau bilera nagusi izango ditu eta lehena pasaden apirilaren 9an ospatu zen, Arrizuriagan bertan. Prozesu hau dinamizatzeko kanpo eragile baten parte hartzea ezinbestekoa dela ulertu du udalak, eta horretarako Artazia COP kolektiboaren laguntzarekin kontatzen du, arte garaikidean eta komunitate prozesuetan eskarmentu handia duen taldea. Prozesu berri hau aurretik egindako lanaren gainean eraikitzen da, eta funtsezko erabakiak talde eragile batek hartuko ditu. Artazia COPek berriz, tresna eta dinamizazioa jarriko ditu bere esku, agente ezberdinen artean parte hartzea eta hausnarketa kritikoa sustatuz. Udalak, kulturaren sustapenean jauzi kualitatiboa eman nahi du, eta Arrizuriaga horretarako giltzarri izan daitekela uste dute udal ordezkariek. Espazio honek elkartegintza zaintzeko eta belaunaldi berriak erakartzeko aukera eskainiko du, sorkuntza kolektiboan oinarritutako gune berritzaile bihurtuz. Prozesuaren oinarria kultura eskubide gisa ulertzea da, eta horretarako 3 zutabe zehaztu dira. Kulturaz gozatzeko eskubidea, kultura egiteko eskubidea, eta erabakiguneetan parte hartzeko eskubidea. Elkarlana, elkarbizitza eta sormena izango dira ardatzak. Horregatik, herritar, elkarte, sortzaile eta eragile ezberdinek izango dute bertan parte hartzeko aukera, eta bertatik abiatuta kultura ulertzeko eta egiteko modu berriak sustatuko dira.